Atxaldeon 6ak badia eta hasiera emango jo plenoa, ez? Bai. Bueno, legegintzaldi hasi berria aurreko larun batean esan genunez, lanean hasi behar genula, bueno, zertako gehiago itxen plenoa iteko, ez? Legegintzaldiko lehenengo plenoa beti 4 urtero izaten da antolakuntza plenoa, udala antolatzeko hainbat erabaki hartu behar ditugu, eta 2 motatako erabakiak, batzuk alkate dekretu hartu dianak jada, eta beste batzuk hemen erabaki behar ditugunak. Bai? Egingo deuna da, beti egiten dugun bezala lehenengo berri emateak, eta ondoren erabaki behar dian puntutara pasako gea. Alkate dekretu hartutako guztiak nola iruditzen zaizue? Denak aipatuko ditut eta gero ronda irikiko deu, edo banan-banan? Bale, zerrenda guztia egingo dut ordun, eta gero zerbait balin bada pasako izuet hitza. Bale? Bueno, hasiko ga ordun. Hartu dan lehenengo erabakitako bat izan da, tokiko gobernu batzarraren osaketarena, hau aurrekoan udaltalde guztiekin hitz egin zan, proposamena luzatu zen, eta udaltalde guztiek aipatu zenuten tokiko gobernu batzarrean parte hartuko zenutela, eta ondorioz tokiko gobernu batzarraren osaketa hola geldituko litzake. Alkateaz gain, EH Bildu udaltaldetik, Itsasoleku Ona, Patxi Barguren, Ainara Torrasagasti, eta Aitor Lukas izango lirateke kideak, EAJ-PNV-tik Andonia Monarraiz, PSE-tik Ricardo Crespo, eta Elkarrekin Podemosetik Lourdes López. Bai. Bale, tokiko gobernu batzarrean alkateak alkate ordeak hartzen dute parte, alkate ordeen izendapena ere egin dugu dekretu bidez, kasu hontan 4 alkate orde egongo dira orden hontan. Lehenengo alkate ordea Itsasoleku Ona Legorburu izango da, 2. alkate ordea Patxi Ibarguren Etxeberria, 3. alkate ordea Ainara Torrasagasti Urizar, eta 4. alkate ordea Aitor Lukas Solano. Horrekin lotuta, alkatearen dedikazio osoa izango dalaren berri ematea, erregimen hortan egongo naizela, kasu hontan, soldata gordina ere dekretuan jasotzen da, orain arte izan da soldata berdina, eta legeak esaten duen bezala, egunean ere publiko egingo da soldataren kopurua edo, bai? Alkateen eskumen batzuk aurrekotan bezala delegatu egingo dira. Kasu hontan delegazio kopuru batzuk edo batzuk dakartzkigu dekretu hontan, gobernu honen osaketa pixkanaka joango galako egiten. Bai, hauek dira jada egin ditugunak, dekretu hauek jada eginak daude, delegazio hauek indarrean sartu dira eta besteren bat aste honetan bertan sartuko da. Datozen asteetan delegazio gehiago jarriko ditugu martxan eta hoien berri ematen joango ga hurrengo plenoetan. Bai. Orduan, orain arte, martxan jarri ditugun edo dekretuan bidez eskuordetu dianak hauek izan dira. Kulturartekotasuna, lankidetza eta berdintasun arloetako eskuordetza edo delegazioa Itsasoleku Ona Legorburuk izango du. Tokiko garapena, turismoa eta merkataritza arloko delegazioa Patxi Barguren Etxeberriak. Hezkuntza euskera parte hartzea eta etxebizitza arlotako delegazioa Oier Agirre Belizasok eta gazteria arloko delegazioa Aitor Lukas Solanok. Horrekin lotuta ere, gobernua ardura duten kideen edo zinegotzien izendatzea eta hauen jornadak edo arduraldiak aipatzea. Bai, gure aurrekontu arauak hala desberdintzen dulako, gobernu ardura daukagunon dedikazioak eta gobernu ardura ez daukatenen dedikazioak. Kasu honetan gobernu ardura daukatenak lehen aipatu dituten delegazioekin lotuta. Bai Itsasoleku Onak, Patxi Bargurenek, Oier Agirre eta Aitor Lukasek dauzkaten delegazioei lotuta bakoitzak euneko arduraldia izango du, arduraldi osoa. Bai. Eta horrekin batera, gizarte segurantzan altak emango dira eta hori. Bai. Horrekin lotuta, gobernuaren jardunarekin lotuta, behin-behineko pertsonalaren izendapena. Orain arte egindan moduan, alkatearen idazkaria Araitz Aira Urruzola izendatu da, eta bere lanaldi osoan eta bere soldata gordina ere orain arte izandako bera izan da, eta informazioa guztia ere publikatuko da. Komunikazio arduraduna Cristina Martinen Ziras izango da, eta udaltzaingoaren zuzendaria Andoni Mirena Pikabea Lertxundi. Azken honekin esan aurreko pleno batean ere aipatu nula, udaltzaingoko zuzendariaren postua ordezkatuko du ofizialarenak,
prozesu hori bukatzear da, pasaden astean ja froga guztik amaitu dituzte, orduan, udaltzaingoko zuzendaria bitarte hortan izango da, baina prozesu osoa bukatzen denean, ofizialak, karrerako funtzionaria izango den, ofizialak ordezkatuko du udaltzaingoko zuzendaria. Bai? Gobernu ardura ez daukazuen zinegotzien kasuan egin dian dekretuak eta izendapenak eta liberazioak. Bai, Lourdes López Gorrotxategi 133ko dedikazioan egongo litzateke, Ricardo Crespo Rubio ere 133ko dedikazioan, eta Andonia Monarraiz Gómez 100ko dedikazioan. Bai. Hauek dira, beraz, udalaren antolaketaren arira emandako dekretuak, hemen berri emandegunak, ez da egitauen inguruan, zerbait aipatzeko dagon. Honekin orduan, bigarren puntura pasako ga, eta hor bai ja, hemen erabakiak hartzea tokatuko zaigu. Bigarrena talde politikoak eratzea eta batzordetan parte hartzeko proportzionaltasuna litzateke, esan behin udal korporazioa osatu dunean udal talde bakoitzak eratu behar gehala formalki, ostiral arte daukagula hori egiteko, talderen bat falta da uste oraindik izendapena edo listo, jadenak, udal talde osoak guztiak osatuak daude, eta bertan bozeramailea eta ordezkoa izendatu behar dira. Eta horrekin lotuta, eta orain erabaki behar deuna da, batzorde informatzaileetan ze proportzionaltasunan edo ze ordezkaritzan jardungo dugun. Batzorde informatzaileek errespetatu behar dute udal osoko bilkurak daukan proportzionaltasuna. Eta horrekin lotuta, edo hori kontutan izan da, honako osaketa hau proposatzen dugu. EH Bilduk 5 kide izatea, EAJ PNVek 2, PSOek 1, eta Elkarrekin Podemos orain erranik ordezkari 1 izatea. Eta hau bai bozkatu behar dugu. Aipatutako osaketa honen 5-2-1 honen aldeko botuak, hau batez onartuak gelditzen da. Aipatu dugu bigarren puntuan, batzorde informatzaileen osaketa nola osatuko den, oain ze batzorde informatzaile izango dian. Hemen aurreko legegintzaldian aldaketa garrantzitsu bat egin genuen hauen osaketan inguruan, forma horrekin jarraitza edo planteatzen dugu. 3 batzorde handi eta batzorde horietan departamentu desberdinetako gaiak landuko liateke. Hortaz, antolaketa batzorde izango litzateke bat, bertan antolakuntza, pertsonala, ogasuna, kontu batzorde berezia, ondarea, administrazio orokorra, idazkaritza, segurtasuna eta modernizazio arloetako gaiak aztertuko ditu. Bigarrena, tokiko garapen batzordea izango litzateke, hirigintza, ingurumena, zerbitzu publikoak, merkataritza, turismoa, enplegua eta ekonomia sozialeko departamentuetako gaiak landuko dira. Eta hirugarrena, herritarrentzako zerbitzuak batzorde izango litzateke, eta bertan euskera, hezkuntza, kultura, jardura fisikoa, kirola, berdintasuna, gazteria, kultura artekotasuna, internazionalismoa, zerbitzu sozialak, parte hartzea, tokiko agenda 30 eta mugikortasun arloko gaiak landuko dira. Hau da, orain arte erabili dugun funtzionamendua edo antolaketa. Hemen orain bai egin behar duguna onartuko genuke antolaketa hau, eta orain udal talde bakoitzak egin beharko luke adierazi zein kidek parte hartuko duen batzorde bakoitzan. Zein kide eta kide bakoitzaren ordezkoa zein izango den. Eta hori idatziz aurkeztu behar da. Eta gero lehenengo batzorde horietan erabalikiko dugu eguna, maiztasuna eta ordua. Hortaz, bozkatza pasako gea. Udalbatzarren batzorde informatzaile hauen edo antolaketa honen aldeko botuak. EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak kontrako botuak. Zago, abstentzioak, PSE udaltaldea. Urrengo organo eraketa edo kontratazio mailaren da, hemen legaik aipatzen duna da, pasan legegintzaldian ere lege aldaketa bat egontzan, eta lege horrek esaten zuna zen, kontratazio mailan dagoen politiko bakoitzeko 3 teknikok egon behar dutela. Hor, ikusi genuen praktikaotasun aldetik edo politiko bakarra egotia zala
efektiboena edo errexena hiru teknikari egon ahal izateko. Orduan egiten duen proposamena da ni neron izatea kontratazio mahaiko kide, eta gero lehen mahaikidea izango litzateke kontratazio saileko eta administrazio orokorreko teknikaria, bigarren mahaikidea udal idazkaria, eta hirugarren mahaikidea udal kontu hartzailea. Lehen esan dugu proportzio hortan politiko bat eta hiru tekniko. Eta idazkaria izango litzake idazkaritzako administrari bat. Honekin esan, kontratazio mailak daukan informazio guztia, espediente guztiak eta sarean daudela, eta gero kontratazio profila dala Jaurlaritzak ematen duen plataforma bat, eta hori dena irekia eta ikusgai dagola, bai? Eta edozein zalantza eta konsulta daitekela. Honekin bozkatza pasako ga kontratazio mailaren eratzaren aldeko botuak. EH Bildu, EAJ eta PSE udaltaldeen aldeko botuak, kontrako botuak, ez dago, eta abstentzioak, Elkarrekin Podemos, Orain Hernani udaltaldearenak. Honekin bosgarren puntura pasako ga, eta hemen ere gauza bera proposatuko nuke, puntuz puntu, haber nola ikusten duzuen, puntuz puntu bozkatu beharrian, nik aipatzea puntu bakoitza eta ondoren bozka egitea, baldin eta kontrakoik esaten ez badezue eta punturen batean zerbait espeziala. Zaldion, nosotros vamos a abstenernos en todos. O sea, ez dauka problemarik. Bale, zerrendatuko ditut ordun denak eta gero bukaeran egingo dugu bozketan, bai? Bueno, hemen jakina da ez, udala bada beste udalaz gaindiko erakunde batzutako parte, eta udalbatza honek erakunde hortan udalak izango duen ordezkaritza izan behar du, izendatu behar du, bai? Orduan, Añarbeko mankomunitatean titularra bakarrik esan, bueno, berdin du. Añarbeko mankomunitatera titularrak Ainara Torrasagasti eta Urko Lazkoz izango liateke, ordezkoak Patxi Barguren eta Aitor Lukas. San Marko mankomunitatean titularrak Ainara Torrasagasti eta Urko Lazkoz, eta ordezkoak Patxi Barguren eta Aitor Lukas. Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzan titularra Ainara Torrasagasti eta ordezkoa Urko Lazkoz. Udalbiltzaren ordezkaria itxaso lekuona izango litzateke eta ordezkoa ni, Xabier Lertxundi. Euskal Fondoan titularra itxaso lekuona eta ordezkoa ni, Xabier Lertxundi. Aiako Harriak Parke Naturalean titularra Ainara Torrasagasti eta ordezkoa Urko Lazkoz. Beemendin titularra Ainara Torrasagasti eta ordezkoa Urko Lazkoz. Beterri Kostako Industrialdean titularra ni, Xabier Lertxundi eta ordezkoa Ainara Torrasagasti. Garbitania Zero Zaborren titularra Urko Lazkoz eta ordezkoa Ainara Torrasagasti. Hobeki Elkartean titularra Urko Lazkoz eta ordezkoa Ainara Torrasagasti. Eta Beterri Buruntza Lankidetza Hitzarmeneko batzorde kudeatzailean titularrak ni, Xabier Lertxundi eta Patxi Barguren, ordezkoak Asier Mingo eta Aitor Lukas. Beterri Buruntza mankomunitateko batzar orokorreko ordezkariak titularrak ni, Xabier Lertxundi eta Patxi Barguren, eta ordezkoak Asier Mingo eta Aitor Lukas. Hor badakizue, mankomunitatea eratu bitartean hitzarmen bat, 6 udalen arteko hitzarmen bat eduki genula, naizta mankomunitatea eratu, oraindik programa batzuk badaudela hitzarmen horren baitan, orduan oraindik jarraitu behar degula hori indarrean eukitzen eta ordezkariak izendatzen, bai. Ueman sartu berriga eta Ueman ere 5 izendapen edo 5 pertsona izendatu behar ditugu, titularrak Xabier Lertxundi, Asier Mingo, Oier Agirre Sarobe, Aitor Ruizi eta Itxaso Lekuona, eta ordezkoak Ainara Torrasagasti, Amaia Miner, Urko Lazkoz, Aitor Lukas eta Patxi Barguren. Eta azkenik, Enerkom, energia berriztagarrien komunitateko ordezkaria, Urko Lazkoz Fernandez izango litzateke. Honekin beraz, udalak parte hartzen duen erakunde desberdinetako ordezkaritza proposamena, honen inguruan zerbait aipatzeko, bozkatzera pasako da. Orduan, aipatu dian erakundetako izendapen hauen aldeko botuak, EH Bildu udaltaldearenak, kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, abstentzioak, EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemos Orain Hernani udaltaldeenak. Beraz, onartuak gelditzen ja izendapen hauek. Eta honekin azkeneko puntura pasako ga dela udaleren osoko bilkuraren maiztasuna. Proposatzen dena, orain arte eta azken legislatura askotan egiten da bezala azkeneko aste arte izatea,
aurreko legislaturan ordu aurreratu egin genuen 6 eta hola mantentzea. Hileko azkeneko asteartetan 6 izatea. Bai? Honen aldeko botuak, hau batez, onartua gelditzen da. Bueno, honekin lehenengo plenoa azkar hontan udalaia antolatu dugu. Premiazko osoko bilkura danez, ez da eskaera eta galderen tarterik, urrengo plenoa gairik izango alitz, uztaila erdialdean egingo genuke, 25 jaieguna dalako eta aurreratu egingo genuke. Bitartean, ondo pasa San Juanak eta urrengo arte. Ostegunean, ezoiko pleno berezia daukagu, uztailaren 23ko hauteskundetako mairako zozketa egiteko. Bai? Hori bai.